elkar bizitza hobetzeko ikasle lagunkideak figura hori erabiltzen deurien, bai? Bai. Haupa, nire. Haupa, bai, arratsalde hon, moino, lehenengo eta behin. Bai. Josun atzetik. Joatea, da, hostia, eh? Josu telonero. Cristo erronka, eh? Jube, jo tambien te quiero. Baina, era berean... Bai, baina hori. Baberak, enjostala, sarrera. Hala, bai, zeberak esan dau, ba, ikasleengan konfiantza gehiago ipini behar dugu. Hori da. Eta hori da guk egin duguna. Bueno, ni libenaz, leketxo nago bierrien, nik gaztelaniako irakasle, bueno, gaztelania erakusten dut, eta, bueno, por azares de la vida, suerta hoiat, ikasketa burua izatea, eta tokaten jat, ba, marroi guztia kudeatzea, ezta? Ikasleen arteko ataskak, eta bar, eta bar. Eta, claro, elkar bizitza, ba, bete-betean hartu izan behar dugu erronka modura. Eta, bueno, bai, bai, pasadan urtean lortu gendun, ba, eranskinak erabiliz, eta bar, ba, giro bat lortu gendun, lasaia, tranquila, eta lortu gendun irakasle eta ikasleen arteko gora berak lasaitzea. Baina, aurten konturatu ginen, hori dela azaleko egoera bat. Hor, barruan, sakonean, ba, ikusten genduzen euren arteko harremantzeko ohitura oso eskazak. Eta horra ailegatzeko ikusten genduen gure baliabideak ezirela nahikoak. Orduan pentsa genduen, ezke eurek izan behar dira euren bizitzan protagonistak, ezke argi dago, eta eurek implikatu behar duguz euren espazioetan harremanak hobetzeko, sendotzeko eta harreman osasuntsuak izateko. Eta gainera, argi ikusten genduen batzuk talento handiak dutela eta benetan empatia sortzeko gaitasun handia dutela. Orduan zer egin genduen, zelan bideratu genduen asuntua, pentsa genduen, bale, sortu behar dugu figura bat, elkarbizitza barruan, ikasleen aldetik prest dagoena elkarbizitzan sartzeko eta eskuba botatzeko. Izena izan zen buru hauste bat. Azkenien, esan gendu, bueno, lagunkide, ba, listo, ba, jazta, lagunkide. Eta gero guztoko berba ikusi gendun zala. Zeran bideratu gendun? Engendun erabili gela ordezkarien zarea, engendun bilera bat, bilera horretan azaldu gendun pixka bat zeintzu ziren elkarbizitzatik ikusten dugu zen erronkak, arazoak, eta pentsatzen gendula, ba, ez dala gauza bat danon artean superatzekoa zala, gure arteko giroa hobetzea. Eta ikusten gendula ikasle batzuk bakarrik, bastertuta, sufrimentu handiarekin, eta hori ezala ona, inontzako, eta guk jakin, osea, jakin badakigu, euren artean jente asko dagoela prest esku bat botatzera. Increíble, increíble, zelako erantzun ona izan gendun, jaso gendun euren aldetik. Bilera horretan, bapatean, bat altzazan, eta kontauein ban, beran esperientzia, jasarpena edo jaso izan dako urteak zelakoak izan ziren. Batzuk negarrez amaitzu ziren. Izan zen, gauza bat de imprevisto total. Baina, gero, pasagen duen horri bat, eskatzen borondatezko partaidetza, eta hiru zutabetan, ez? Ba, bat asan eskola barruan, eskuba botatzea, bai, jolas orduetan edo laguntza bat ikasgai bategaz, kanpoan ere, eta beste edo zer gauzatarako. Increíble, zenma jente apunta zan. Gu daukagur, momentu honetan, registro bat, gelaz-gela, taldez-talde, zenma jente gongo zan prest, hori aurrera egiteko. Martxan ipini gendun, eta adibide bat kontako dutzuet, ezta? Mutiko bat, bigarren DBH-en, bastertuta, arazo handiekaz lagunak egiteko, arazo bat izan zuen beren neska kuadrilarekin, eta karnabalak hortxe, bakardadea, sufrimentua, etxetik jaso gendun dei bat esaten, jo, egin zuen zeuzer, ikusten dugu semea oso txarto, batu gendu zen lagunkideak laugarren mailakoa kasu honetan, beste arrazoi batzu batik. Eurekaz bildu ginen, zeren genke, zelan bota genke esku bat, euren gandik urte ban ideia, eta zan, zergatik ez dugu antolatzen, leketxo behatzei modura, argazki bat dano mozorrotute,
ipintzen dugu kedada bat, bai, udaletxe aurrean, ataratzen dugu argazki bat, eta gero, ba, bat hau bat ikusten badugu lan solte edo bakarrik dauela, ba, geukartuko dugu. Fenomen. Eta horrela izan zen. Gero, hortik ataragen duen ideia, urtero-urtero hori bultzatu egingo dugula. Eta aurten bila badaukagu lehengo argazkia. Gure ikasleak mozorrotuta eta antze daukagu horma baten. Datorren urtien, ba, oba, ia da, ba, hori horma betetzen goazen urtero-urtero. Amarekin egiten nuenean, amak ezaztan, bueno, ze ondo, ze posik egon zan egun mea aste horreta, bueno, kriston arrakasta. Hori da adibide bat, baina gehiago daoz. Bueno, hau esperimento bat hauntzen martxan ipini dana, hortik asko entzun da Kiba proiektua, guk ikusten ari garena da ikasleak oso implikatuta, batzuk dabiz ja jolas orduetan behaketa egiten, ikusten, identifikatzen zeintzu dizen ikasleak bakarrik gelditzen direnak, hasi dira jolasaldiak dinamizatzen, adibidez sokasaltoak eta bar, eta euren artean babesa eskaintzen. Bai? Ez dakiz eman gora duten? Bale, eta ea, amaitzeko. Bueno, zer egingo dugu? Saritzeko, bueno, kontrato bat daukagu sortuta, bai? Sekretopean gelditzen direla han esan dako gauza. Hori, eskerrik asko. Eta orain gure dugu beste pauso bat emon. Eta da, saritzea. Gure duguna da sortzea olako zertifikau bat, agiri bat, nun agertzen dan ikasle batzuen izenak, parte hartu da dela proiektu honetan, agiri ofizial bat izango balitz modura, geure sinadurarekin, eta gero kurrikulumnean txertatzeko moduan. Hitz egin dugu guraso elkartearekin, eta gure dugu udaletxean ere aurkeztu, eurek kontutan hartzeko, gero, ba, edo zertarako, ikasle honek, gazte honek, erabili ditu, beran bizitzako, ez dakizen bat ordu, honen alde. Bai, hitz esan dozkue. Ikuskaritzarekin hitz egin dugu baita ere, eta esan dozku bera prest dagoela, kurtso amaierako jaialdian, berak emoteko, ziurtagiri hori. Hau da, hasiera. Igual beste leku batzutan antzerako gauzak egiten dira. Baina gu, bide hau hasi dugu, eta benetan, pentsatu dugu, merezi dagoela. Eskerrik asko.